Etxeko hospitalizazioa asistentzia mota bat da. Ospitalean jasotzen den osasun laguntzaren antzekoa etxean jasotzeko aukera ematen duena. Etxean ospitaleratuta egotearen moduko zerbait dela esan dezakegu. Mediku eta erizain espezializatuek etxean ematen diete osasun arreta bestela ospitalean ingresatuta egon beharko luketen pazienteei. Etxean kontrol zehatza eta zainketa bereziak jasotzeko, pazienteek dagokien unitatearen estaldura izan behar dute eta zaintzaile bat eduki. Gainera, beharrezkoa da harremanetan jartzeko telefono bat ematea eta zainketa mota honekiko adostasuna agertzea. Ospitaleko ingresuaren aldean, etxeko hospitalizazioak abantaila garrantzitsuak ditu. Adibidez, infekzio gutxiago izaten dira eta etxean egoteak gaixoei, batez ere adinekoei, ospitalean egoteak baino arazo gutxiago sortzen dizkie. Gainera, pazienteak intimitate eta erosotasun handiagoa izaten ditu. Bestalde, osasun arloko profesionalen, gaixoaren eta bere familiakoen arteko elkarlana handiagoa da, eta haien arteko harremanak gizatiarragoak. Azkenik, osasun sistema publikoa ere iraunkorragoa da horrela, baliabideak optimizatu eta ospitalean ohe gehiago uzten baitira libre. Mundu mailan, New Yorkeko Montefiore ospitaleak eskaini zuen lehenengo aldiz etxeko osasun arreta 1957an, arreta masifikatua gutxitu eta pazienteen baldintza psikosozialak hobetzeko. Europan, 3 urte geroago, Pariseko Tenos ospitalea izan zen aitzindari. Espainian, mota honetako lehenengo unitatea Madrilgo probintzia ospitalean eratu zen 1981an. Euskadin, 1983an jarri zen martxan etxeko hospitalizazioaren lehenengo esperientzia, Bizkaiko Gurutzetako ospitaleko unitatea sortzearekin batera. Osasun arloko eskumenak transferitu zirenean, Osakidetzak 1983an etxeko hospitalizazioaren garapena bultzatu zuen, ohiko hospitalizazioaren alternatibak izeneko programaren barruan. Horrela, unitate berriak sortu ziren Euskadiko ospitale handietan, Bizkaiko Basurtu eta Galdakaoko ospitaleetan, Arabako Txagorritxu eta Santiago ospitaleetan eta Gipuzkoako Arantzazu ospitalean. Era horretan, Euskadiko biztanleen 70% eman zitzaion estaldura. 1986an etxeko hospitalizazioaren Euskadiko elkartea osatu zuten unitate desberdinetan lan egiten zuten osasun arloko profesionalek eta Bilbon espezialitate honen 3. Biltzar Nazionala egin zen. Ospitale handietako etxeko hospitalizazioko unitateek bildutako esperientzia zabala aintzat hartuta, eta lortutako emaitza onak eta pazienteek eta haien familiakoek arreta mota honekiko adierazitako gogobetetasuna ikusita, Osasun Sailak eta Osakidetzak etxeko hospitalizazioa Euskal Autonomia Erkidego osora zabaltzeko plan bat egin zuten 2007-2009 aldirako. Plan horretatik sortu ziren unitate berriak, Bizkaiko San Eloi ospitalean eta Gipuzkoako eskualde ospitale guztietan. Gainera, plan horri esker, ospitale handietan lehendik zeuden unitateek ia herritar guztientzako estaldura eman ahal izan zuten. Horrela, etxeko hospitalizazioaren espezialitateari dagokionez, Euskal Autonomia Erkidegoa estaldurarik zabaleneko autonomia erkidegoa bilakatu zen. 2008ko ekainean, Donostian egin zen etxeko hospitalizazioaren 9. Biltzar Nazionalean ezagutarazi zen etxeko hospitalizazioa zabaltzeko plana. Zeinak 350 bat oheko ospitale virtual bat izateko aukera emango zuen. Euskal Herrian, ordura arte, etxeko hospitalizazioa batez ere paziente helduentzako zen, eta haurrak artatzea salbuespena izaten zen. Baina 2012ko maiatzean martxan jarri zen Gurutzetako ospitaleko pediatriako zerbitzuko etxeko hospitalizazioaren unitatea. Eta horri esker, gaixo zeuden haur batzuk etxean jaso ahal izan zuten haien patologiak eskatzen zuen arreta espezializatua. Euskal Herriko etxeko hospitalizazioko unitateek zainketa aukera asko eskaintzen dituzte. Adibidez, antibiotikoak zain barnetik emateko aukera, arretaz zaindu beharrekoz paziente kroniko pluripatologikoen zainketa eta kirurgia konplikatuen ebakuntza ondoko zainketak edo erizaintzeko zainketa bereziak behar dituzten pazienteen arreta.
Baita ere, minbizia edo gaixotasun kroniko aurreratuak dituzten eta bizitzaren amaieran etxean egon nahi duten pazienteen zainketa aringarriak. Etxean burutzen diren prozedura diagnostiko eta terapeutikoak dira, besteak beste, odola ateratzea eta kultiborako lagin biologikoak hartzea, elektrokardiogramak eta ekografiak egitea, serumak eta zainbarneko medikazioa ematea, oxigenoterapia, elikatzeko zundaren bidezko nutrizioa eta ebakuntza osteko zainketak eta sendaketa bereziak. Hori guztia etxean egiten dute etxeko ospitalizazioko zerbitzura atxikitako mediku eta erizain espezializatuek. Etxeko ospitalizazioaren bidez jasotako arretarekin oso gustura agertu izan dira pazienteak eta haien familiakoak eta zerbitzu horrekiko gogobetasuna Osakidetzako handienetako bat da. Egin diren gogobetetasun inkesten arabera, paziente gehienek esperientzia errepikatuko lukete eta gomendatu ere bai egoera berean dauden beste paziente batzuei. Etxean lasaiok egoten naiz, telebizio de lasai ikustet, lode ondo itet, eta gainentzien doktorak doktorak etortzenak, oso ondo, datu emateskit, animatu itei gainetik da, oso gusto nago. Bestalde, familiakoek ere balorazio positiboa egiten dute, zainketan aktiboki parte hartu baitezakete, baita erabakiak hartu ere. Por un lado es comodidad, pero también a la vez es profesionalidad, que es como si estuvieses en un centro hospitalario, que tienes todo a mano. Estamos encantados y bueno, les recomendamos este servicio a todo aquel que pueda acoplarse a este sistema, porque lo único que tiene son ventajas para todos. Bestalde, pazienteren arretarako zerbitzuetan eta tokiko egunkarietan ohikoak dira etxeko ospitalizazioko zerbitzuari eskerrak emateko gutunak. Gaur egun dozena bat etxeko ospitalizazioko unitate daude Euskadin, unibertsitate ospitale handietan naiz eskualdekoetan kokaturik. Guztien artean, Osakidetzaren ospitale virtual moduko bat osatzen dute, 500 bat ohikoa, biztanle guztiei estaldura ematen diena. Hainbat faktore kontuan hartuta, aurre ikus daiteke etorkizunean gero eta paziente konplexuagoak izango ditugula, arreta sanitarioa etxean jasoko dutenak. Izan ere, biztanleria gero eta zaharragoa izango da eta ezgaitasuna eragiten duten gaixotasun kronikoak areagotuko dira. Osasun zerbitzuen beharra gero eta handiagoa izango da eta arretaren kostuak handitzen joango dira. Ondorioz, gestore eta klinikoek osasun sistema publikoaren baliabide eta zerbitzuak arrazionalizatu egin beharko dituzte. Hori horrela izanik, ukaezina da etxeko ospitalizazioa asistentzia modu berritzailea eta etorkizun handikoa izango dela.